harrapaturik gelditu zen Urase hain zuzen ere. Ergelarraioa. Garlik gazte esan du? Ze jende modu da hori, zu monstro hoiekin harremanetan altzara hoixe gauza izugarria. Arras, durditua nahi! Maronizilik! Nola ies egin izan duzue eriozulotik? Enuen uste handik irteteko indarrik izango zenutenik. Zuela usteetan telorrek? Esango dizut ba. Deabru planetak salbatu gintuen. Deabru planetak? Berberak, gure zor planetak, 5.000 urtez behin lurreratzen den planeta harrigarriak. Zuk jakin behar zenuke? Zeu ere lehenago deabruen familiakoa baitzinen. Planeta hori hurbiltzen denean gure indar ezkutua hitzartu egiten da. Eta 10 aldiz indartsuago egiten gara. Garli gaztek indar hori gorenean erabili zuen eta bere buruz ihes egitea lortu. Eta orain zeruan jainkoa menperatu du eta dragoi bolen bitartez hilezkortasuna eskuratu du. Orain bera da jainko betikoa. Zer, jainkoa? Orain izaki guztiak Lambroaren bitartez deabru bihur daitezen zain gaude. Eta pare bat ordu barru lortua izango dugu. Lambroa jendea etengabe eraldatzen dik behin 24 ordu iragandakoan. Beraz, ez daukaten normaltasunera itzultzenik, ez da hurbil jainkotarrez ere, ura arnastu zutenetik 24 ordu iragan badira. Hori ez daiteke. Lurreko izaki guztiak garli gazteren aurrean belaunikatuko dira, eta hori bihar goizeko egun sentian izango da. Entzun satan txiki, gure garli gazte oso eskuzabala da. Zuk egina ahazteko gertu omen dago aurrerantzean beretzat lan egiten baduzu. Zer deritzuzu? Zergatik ez duzu deabruen familikide gisa berriz lan egiten? Denok batera geure begiz ikusiko dugu nola mundua izuz eta etxipenez betetzen den. Horixe da garli gazteek egin nahi duena. Modarikatua. Hori alda zure erantzuna? Ederki behartu egingo autorduan. Saiatu.